Lehenik jauntzi dugu terreinen bardintzen, igan lagazkenien eitzi egin gabe. Eta gero pasta piketak bilutugu ze itxeat eta mejoan muztu eta gero zorroztu. Eta guai, badia bostegun piket uste diat. Lautan hogei santimetretan badia errokak, badia lehenik piketak sartu eta jo taula txipi bat itzatu alde gainin eta jo bankak. Eta 2 metretaik, piketak 2 metretaik. Eta gutxigoa behar, sumat leku izanen da heben, tuska? 2000 leku igantxeik uste dut. Ai.